Aurra nia eraikitzen ari da. Eta horretan ari den heinean, berdinekin, helduekin eta obiektuekin komunikatzen da. Eraikitze prozesu hori profesionalak eskaintzen dion testuinguruan emango da, eta testuinguru horretan segurtasun afektiboa bermatu beharko da. Baina, zenbat helduk esku hartzen dugu haur batekin egunean zehar, zenbat profesionalek, ahotsek, keinuk, zenbat gorputzek, zenbat begirada, zenbat aldartek, sar gaitezen haurraren gorputzean. Segurtasun afektibo marko bat bermatu behar da. Horretarako, kontzienteki hausnartutako erabakiak hartu eta islatutakoa. Esku hartzea eta zaintza oinarriak dira haurrezkuntzan. Haurraren garapenerako eta segurtasun afektiboa eskaintzeko mugimendu, koreografia zein ekintzak bigarren planoak gelditu daitezke. Oinarria bada ekar dezagun zaintza erdigunera. Jatorduak, mukiak kentzea, zaintza higiene momentuak, loa, lurretik hartzea, eman diezaiogun garrantzia gertatzen den orori, eguneroko bizitzari, mugimendu asko txikitasunean handi direlako. Gure eguneroko pertsonen arteko harreman eta elkarreragin kontzienteak ahalbideratuko duelako haurraren garapen integrala.